Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 6etatik 12 minutu igaro diren honetan, Celtak eta Realak Balaidos futbol zelaian jokatu duten eSports Ligako 18. jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Txuri urdinek ezin izan dute urteko azken norgehiagokan garaipena lortu, 2-0 galdu baitute Celtaren aurka. Gogoratuko dugu, Bigoko taldeak, Celtak, aurreko jardunaldian, galdu egin zuela Sevillaren aurka, 1-0 emaitzarekin, Realak berriz usna berdindu zuen Las Palmasen aurka, eta beraz, Imanolen taldeak 2 norgehiagoka daramatza golik egin gabe. Aurretik, gaur gainera, Realak zuen sendotasun hori edo galdu egin du, izan ere, 5 partida zeramatzan golik jaso gabe, baina 6. atea zulatu egin diote. Hamaikakoak errepasatuko ditugu, analisiarekin sartu aurretik. Claudio Giraldezek Celtaren aldetik hamaikako honen aldeko apustua egin du, Guaita izan da atepean, 3 erdiko atzelarirekin, Javi Rodríguez eskuinaldetik, Starfelt erdialdean eta Marcos Alonso ezkerraldetik. Hegaletan jokalari aurreratuenak izan dira Sergio Carreira eta Mingueza, zelai erdian Fran Beltran eta Ilaix Moriba, eta goian eskuinaldetik Alfon, ezkerraldetik Duran, eta goian puntan Borja Iglesias. Reala berriz, aldaketa desente egin behar izan ditu, 4-3-2ko sistemarekin irten da Imanol, Alex Remiro izan da atepean, 4 atzelari, Jon Mikel Aramuru eskuinegaletik, Aien Muñoz ezkerregaletik, Patxeko eta Zubeldia, Jon Patxeko azken unean sartu da hamaikakoan, Naief Agerdek min hartu baitu beroketan, eta horren ondorioz Elizondo Arrari eman dio aukera gaur Imanolek. Martin Zubimendi ere deialdian zegoen, baina goizean nonbait saies batean edo min hartuta jeiki omen da, Donostiako Uliako erdilaria, eta bere postuan Beñat Turrientesen aldeko apustu egin du, bera izan da euskarri moduan, zelai erdian lagundu diote apur bat aurreratuago Susicek eta Braisek, eta goian eskuinaldetik Sergio Gómez, ezkerraldetik Barrenetxea, eta goian Mikel Oyarzabal. Realak ez du aukerarik ere sortu. Partida osoan zehar. Benetan oso irudi eskasa, eman du gaurkoan Realak, hasieratik Celtaren presiotikan asko kostatu zaio ateratzea, oso deseroso, Martin Zubimendiren falta ikeragarri nabaritu da, badakigu Beñat Turrientesek Sansen eta hor lauko postu horretan, lauaren postu horretan jokatzen zuela, baina aspaldian behintzat Imanolek zelai erdian beste zelai erdiko jokalari batekin batera apur bat aurreratuago kokatu izan du, gaurkoan apur bat atzeratu egin behar izan du bere postua, eta ondorioz ez du eroso ikusi Beasaingo erdilaria. Horrez gain, gaurkoan Aienek oso partida eskasa egin du, ezkerralde horretan ezin baloia aurrera eraman da, ibili da erabate ideiarik gabe, eta goian Barrenetxea eta Sergio Gómezek ere hegaletatik ez dute bat ere arriskurik sortu, zelai erdian horixe Celta nagusi izan da, gainera Ilaix Moriba, gaurkoan protagonista nagusietako bat izan da Ilaixe, eta gainera, egin batean pozgarria ere bada, Bartzelonatik joan zen Ilaix Moriba, Leipzigera, bertan ez zuen aukerarik izan, gero pasa ditu Getafe, Valencia, baina azkenerako badirudi Zeltan jada finkatu dela, Claudio Giraldezek beregan konfiantza handixamarra duela esan daiteke, eta beraz gaurkoan Ilaixen norgehiagoka oso norgehiagoka ona izan dela. Esan nuke, minutuak aurrera joan direnean geroz eta deserosoago ikusten zen Reala, Celtak ez zuen aparteko aukerarik sortzen, egia da hor Alex Remirok Pablo Durani, protagonista izan den jokalariari, sekulako 2 baloi atera dizkiola, ia tepetik, sekulako baloia atera diola, hor nahiko erdira joan da baloia, baina ongi erreakzionatu du kaskanteko atezainak, baina 40. minutuan Javi Rodríguezek pase eman dio atzera Pablo Durani, eta honek sekulako zartakoa eman dio eskuinarekin areaz kanpotik, Alex Remirok ikutu du, baina zutoinean jostean gola egin du Pablo Duranek. Kolpe gogorra izan da Realarentzat, egin batean Celta abisatu du, pare batetan edo, eta Reala ez da gai izan erreakzionatzeko,
eta 45. minutuan jada atxeen aldira zioa zenean, edo atxeen aldirako gutxi falta zenean, Alfon Gonzálezek erdiraketa egin dio Pablo Durani, eta gaurkoan ere oso kaskar egon den Igor Zubeldiak hanka posizio desegokian zuen, hau da, jokoz kanpokoa hausten zuen posizioan, eta ondorioz Pablo Duranek bere arratseko bigarren gola egin du. Egia esan lehen zatian ez du bat ere proposatu Realak, eta gainera atzealdean ere sendotasun falta handia erakutsi du, orain artean behar bada gehien funtzionatzen zuen gauzetako bat, eta Imanolek horren aurrean zer egin du, aldaketa hirukoitza. Haien Turrientes eta Barrenetxeak kendu ditu, haien norgehiagokaz hitz egin dugu, ez da ona izan, Etxauriarra gaurkoan ez du gora erasoan sartzerik izan, zeltaren presioari ez dio ongi aurre egin, ia baloi guztiak gainetik entzea zuen xede gaur haienek, eta ez du bere arratsa eukin inondik inora ere. Turrientes, aspaldian jokatu gabe zegoen postu horretan jokatzen, normalean Braisekin edo Susitxekin hor zelaierdian jokatzen duen jokalari horietako bada, baina Turrientes, baina gaur Zubimendiren falta zela eta bere aldeko apustua egin du Imanolek, alere ez du bat ere fin ikusi, zeltaren presioari ezin eutxi, zelaierdian ere ezin dominatu, baloiak lapurtu, zeltaren joko zuzen horren aurrean ere ez du ezer egiterik izan, Zubeldiak eta Patxekok ere horrik eragarri sufritu dute, Elizondo Arrak ere gaur ez du bere arratsa izan inondik inora ere, eta Ander Barrenetxea, honek ere ez du ezertxo ere proposatu, ez du lortu ezkerralde horretatik minik egitea ere, eta benetan Ander Barrenetxearen egoera ez da ona une honetan. Eta 50. minutuan Duranek 3. gola egin du, baina jokoz kanpokoa medio, epaileak ez du esan, baina Busquets Ferrer izan da epailea, balio gabe utzi du. Minutuak aurrera joan ala Zelta eroso zegoen, gehiago zen, Reala ezin proposatu, ezin Bekerrek, Oskarsonek eta Jon Martinek ez dute ezertxo ere aldatu esango dugu. Jon Martin atera denean bai Realak sistema aldatu duela, 3 erdiko atzelarirekin hasi da jokatzen, Patxeko, Jon Martin eta Zubeldiarekin, eta egia esan hor atzealde horretan ikeragarri sufritu du Realak. Jon Martinen inguruan zer esan, bera atera denean Zeltak ez duela min handirik egin, Oskarson erabat desagertuta ibili da, eta Xeraldo Beker bai eskuinalde horretatik eta saiatzen zen tarteka, gero ezkerraldera ere pasada, baina bat ere arrakastari gabe. Eta gero 74. minutuan Mikel Oyarzabal kendu du, egia esan Mikel Oyarzabalen partida ere ez da bat ere partida ona izan, ez da agertu ere egin, pare bat baloi edo ukitu ditu, baina ez du inongo protagonismorik izan, ez du aukerarik ere izan area barruan, eta horrek apur bat laburbiltzen du ez, Realaren norgehiagoka nolakoa izan den gaurko arratsalde honetan, arratsalde beltz honetan euritsua, eta Realarentzat gainera beltza. Take Kubo atera da, eta Takek ere ez du lortu Realak aukerak sortzea, egia da. Gerora azken minutuetan eta apur bat Zelta erlajatu edo egin denean, hor saiatu dela, eskuinalde horretatik apur bat barneraka sartzen eta abar, baina arrakastari gabe ibili da Take Kubo ere, eta Take Kubo distira gabe baldin hor Reala kasko sufritzen du. Iruditzen zait, Imanolek azken 2 partidetan ez duela ongi kudeatu Take Kuboren. Nik uste Take Kubok bigarren zatiaren hasieran irten behar zuela, eta horren nik uste beste perspektiba bat ere emango liokela Realari, beste perfil bateko jokalaria da, jokalari zuzenagoa, area zapaltzeko gaitasun handiagoa duena behar bada Xeraldo Bekerrek baino, eta hori Realarentzat oso garrantzitsua, baina Xeraldo Bekerren aldeko apustua egin du, eta horrelaxe atera zaio. Gero, Carreira eta Duran kendu ditu, egia esan Carreiraren partida ere ona izan da, hor baloi luzeetan eta Mingezarekin batera protagonistak izan dira egal horietan, lan neka ezina egin du eta merezitako atsedena eman dio Giraldezek. Eta Pablo Duranen inguruan zer esan, 2 gol egin ditu, horrez gain desberdintasun handiarekin Zeltako jokalaririk onena izan da, jokalaririk erabakigarriena, ez golengatik bakarrik baizik eta gerora Zeltari eman dion guztiagatik, ezkerralde horretan
kokatu da, barneraka, presioan ere oso ongi ikusi dugu, eta benetan partida oso ona Duranena, eta Suedeberg eta Hugo Alvarez atera dira, Suedeberg, apur bat jolasti irten da, ez, jokatzeko gogoarekin, hor barnekaldetikan jokatu du, hegaletikan ere joan da, baina gehien bat esango nuke Giraldezek, proposatzeko esan diola, eta bera saiatu da, baina ez du golik egiterik izan, eta Hugo Alvarez ia desagertuta egon da, ongi mantendu du Zeltaren sendotasun hori, baina horixe. Eta 84. minutuan beste aldaketa bat egin du Zeltak, Alfon González kendu du eta Txerbi atera, Alfonen partida ere ona izan da, hor batez ere hegal horretan eta oso fin ikusi dugu, Zeltak ikeragarrizko mina egin dio hegaletatik Realari eta hori nabaritu da. Eta bai, benetan partida ona gaur Alfon Gonzálezena, eta Txerbi irten denean ia Zelta ez zegoen erasorako, defentsarako zegoen, baina horixe. Eta gero, 80. minutuan Mingueza eta Borja Iglesias kendu ditu Giraldezek, Minguezaren partida oso ona izan dela esango nuke, hor postu horretan ipini du, gainera apur bat hegaleko jokalari erasokorrago moduan, Oskar Mingueza, pentsa, zer den futbola eta zer diren postuak, Bartzelonan erdiko atzelari bezala jokatzen zuen, eta Zeltara joan eta hasiera batean eskuin hegaleko jokalari moduan, baina orain erasokorrago jokatzen jarri du Giraldezek, eta Borja Iglesiasek eren orgeiagoka ona egin du. Behar bada ez Borja Iglesiaseko hituta gauzkanera, ez, desberdintasun gehiago markatzen dituen jokalaria da, baina ere partida ona egin du, eta Carlos Domínguez eta Dubikaz, horixe, azken minutu hori jokatzera irten dira. Orokorrean, Realaren partida oso eskasa, batere aukerari gabe, proposatu gabe, taldea deseroso, egia esan ez dijoa dinamika honean Gabonetara, dinamika positiboa zen, baina berriz ere erori eginda, eta ziuraski jokalarientzat ere atxeden aldia ona izango da, apur bat pilak birkargatu eta berriz ere leian hasteko. Aldiz, Zeltarentzat oso garaipen garrantzitsua, Gabonetara garaipen batekin doa, gainera bat ere sufritu gabeko garaipen batekin, esango dugu, Zelta une honetan 10. da, 24 punturekin, Reala 7. 25ekin, Villarreal Europako postuak markatzen dituen taldetik 2 puntura, baina hauek norgehiagoka bat gutxiagorekin daude, eta horixe, apur bat Realak esnatu beharra dauka, Gabonetako bueltan anoetan garrantzitsua izaten jarraitu behar du, eta ikusiko du zer gertatzen den. Hauxe beraz esan beharreko, aurrengoan gehiago izango duzu, bitartean izan agur.